Estatu osoko etxerik garestienak batez beste Gipuzkoako eta Bizkaiko zazpi herritan daude. Zerrendako lehena Donostia da. Gipuzkoako hiriburuan metro karratuak 3.784 euro balio ditu. Ondoren Getxo, Bilbo, Leioa, Irun, Errenteria eta Santurtzi daude. Eta Euskadiko zazpi herri hauen ondoren Madrilgo Majadahonda eta Bartzelonako San Cugat del Vallès daude. Sustapen ministerioak emandako datuak dira, 25.000 biztanle baino gehiagoko herritan egindako inkestaren arabera, 2013 honetako lehen hiruhilekoan etxe bizitzaren prezio 7,9 jaitsi da Espainian. Euskadin ordea prezioak ez gora ez bera geratu dira, eta Errioxa izan da etxearen prezioak gora egin duen erkidego bakarra. Eta estatuan, etxeen prezioak bera egin arren, jaitsiera aurten moteltzen ari da. Izan ere, iaz berakada handiagoa izan zen, 10%koa hain zuzen. Eta 2008an krisia hasi zenetik, etxeen prezioa ia 10%-a jaitsi da.